Antzinako Erroma. Antzinako Erromako historian 3 garai bereizten dira. Monarkia, errepublika eta azkenik inperioa. Hori baino lehen, Erromako sorrera laburki ikusiko dugu. Erromatar tradizioaren arabera, Erromaren jatorria Romulo eta Remo anai bikietan datza. Hortzu zirela Kapitolino otsoak bularra eman ziena. Beranduago Romulok Remo hil zuen, eta Erromako hiria Palatino mendiaren gainean sortu zuen, bere lehen erregea bihurtuz. Bere anaiaren omenez, Romulok Erroma ditu zion hiri horri, eta lehen errege bihurtu zen. Hasieran, Erroma erreek gobernatu zuten. Errege bat hiltzen zenean, hiritar ospetsuak oinordeko aukeratzeko elkartzen ziren. Hau da, nahiz eta monarka eduki, boterea beti hiritar ospetsuen esku zegoen. Hauek, euren buruari patrizioak deitzen zioten. Patrizioak hiriko famili zaharrenetako hiritarrak ziren, orokorrean jakintsuenak eta eskarmentu gehien zutenak. Patrizio talde batek, kontseilu baten bidez, hau da, senatuaren bidez, erregearen botere gorena mugatzen zuen. Erromatar senatua boterea eta ospea hartuz joan zen eta 510. urtean Kristo aurretik monarkia abolitu eta errepublika ezarri zuten. Erromak erregeen buruzagitza ordezkatzeko gobernu sistema berri bat sortu zuen, errepublika. Errepublikan herriko ordezkariek senatuaren bidez boterean zuzenean parte hartzen zuten. Senatuak legeak egiten zituen, baina aginte gorena kontsulei bizenetari eman zien. Hauen agintaldiak urtebetekoak ziren. Hasiera batean kontsulak botere osoa zuten, baina beste kontsulkidearekin partekatua. Kontsul bakoitzak bestearen erabakiei betoa jar ziezaioke. Errepublikaren garaian, bere lehiakide nagusia Kartagoko hiri punikoa izan zen. Bi gerra punikoek Erroma bere muga naturalitatik irtetera eraman zuten. Italiar penintsula osoaz gain, pixkanaka domeinu berriak eskuratu zituen, Sizilia, Sardinia, Korsika, Hispania eta Iliria. Une horretan izan zen errepublikaren hasiera bertan SPQR sigla ezagunak Senatus Populusque Romanus, Senatu eta Erromatar herria Erromaren ikur bihurtu zirenean. Errepublikak ia 500 urte iraun zuen, eta senatuak oro har herriaren babesa zuen. Nahiz eta noizbehinka, baldintza hobeak eta janari gehiago nahi zituzten plebeioak izeneko sektorerik pobreenak herriaren nahigabea geldiarazteko eta eskubide gehiago lortzeko antolatu eta borrokatu. Senatuko kideek aberastasun gehiago lortzeko estrategia berria diseinatu zuten, beste herri batzuk konkistatzea. Urteak igaro ahala, erromatarrek lurraldea zabaltzeko armada sendo bat osatu zuten. Hasieran Italiar penintsula osoa konkistatu zen, ondoren Grezia eta Galia, azkenik Kartago, Mediterraneo arro guztiaren gaineko kontrola lortuz. Erromako domeinuak zabalak egitean, senatuak arazoak aurkitu zituen hiriburutik mugitzeko eta erabakiak azkar hartzeko. Testuinguru horretan, botere nahi handiko pertsonaiak sortu ziren. Julio Cesar generala kasu. Julio Cesarrek Galia konkistatzeaz gain, Erromatar senatuaren autoritatea bezafiatu eta tropen gaineko autoritateak etekin politikoa lortzeko zuen garrantzia erakutsi zuen. Eta egun batean Erromako erabateko kontrola hartzea erabaki zuen. Julio Cesar, Erromako agintari absoluto bezala, diktador perpetus izendatu izan zen. Ausardi hori ez zitzaien gustatu senatu erromatarreko kide kontserbadoreei, eta bere aurka konspiratu eta martxoko iduzean beraki hil zuten. Octaviok, Cesarren seme adoptatu gazteenak, lehenik Cesarren hiltzaileak eta ondoren bere antzinako aliatua Marko Antonio garaitu zituen. Erromara itzuli zenean, senatuak imperator, udan garaie Kaesar Augustus titulua eman zion. Eta berarekin Erromak bere garairik garrantzitsuenari hasiera eman zion.
imperio garaia. Lehen enperadoreek, Augustotik Neronen heriotzaraino, hau da, 27 Kristo aurretik eta 78 Kristo ondoren, Julio Claudia dinastia eratu zuten. 78tik 79 bitarteko aldiaren ondoren, urte horretan 4 enperadore izan ziren. Flavia dinastiari eman zion lekua. Flaviarren oinordekoa Antoninoen dinastia izan zen, urrezko aroa ekarri zutena. Garai honetan, 2. mendean zehar, imperioa bere gailurretara iritsi zen. Hispanian jaiotako Trajano enperadorearen irudi nabarmentzekoa da. Bere agintaldian, imperioak beredapenik handiena lortu zuelako. Ondoren, Septimo Severok Severa dinastia ezarri zuen. 3. mendean, 50 urtez, krisi handia sortatu zen. Krisi sakoneko garaia izan zen kanpoko herrien presio handiak eraginda. Krisi hau, Dioklezianoren igoeraekin egonkortu zen. Diokleziano enperadoreak imperio zabalegia zela konprenitu zuen eta zatitzea erabaki zuen. Imperioaren gobernua geografikoki 4 gobernarien artean banatu zuen. Tetrarkiaren sistemak gobernarien arteko borroka bat ekarri zuen, non enperadore bakarra gera zitekeen. Hau, Konstantino handia izan zen, 313. urtean Milango ediktuaren bidez erlijio kristaua legeztatu zuen. Konstantino lehen enperadore kristaua izan zen. Garai honetan, imperioaren hiriburua aintzinako Bizantzu hiria aldatu zen. Enperadoren erabakiz, Konstantinopla izena hartu zuen. Imperioa apurka-apurka gainbehera joan zen. Barbaroen erasoaldi nekazin eta lurralde kudeaketa txarraren ondoriozko gizarte zinegonaren ondorioz. 426. urtean desagertu zen. Erdi Aroari hasiera emanez, ekialdeko erromatar inperioak Konstantinoplan beste 1000 urte inguru iraun zuen oraindik.